Urrengo bestia bereziki gaur barabitza hasi eskenita. Gaur bertan izan dela manifestaldia. Beste okupazio bat ere esan dutenez. Nafarroko betiko askatasunaren etzaien kontra jarraitzen dugula, tinko. Adierazi nahi dugu. Barabila zen, Errotxapeako gaztetxean, antzeko dabiltzala. Bueno, Nafarroko fasista zarroiei aurre egiten jarraiko degula. Eraso gehiagorik ez, erantzunik gabe! What the hell is...